2023. Urtean, ekainaren 17an, horixe esan nahi dizuet. Kazetaritzak, gaur eta hemen, bere biziko garrantzia dauka gizarte justu bat eraikitzeko. Harri txiki batzu, biltzen ditu nire eskua urra, poltsiko txikienean. Ekarpena ezinbestekoa, ez da? Azkenengo 20 urteotan, ba, zorionez euskaldunok izan dugu, euskaraz komunikatzeko eta gainera, ba, nik uste dut maila bikainean, ez da? Eta egin dion ekarpena berriak, ba, ezinbestekoa, beste 20 urtez eta luzaroago egon beharrekoa, eskubidea daukagulako, ez da? Azkenean euskaldunok ere, ba, prentza, komunikabidea kontsumitzeko euskeraz, euskaratik eraikiak eta Euskal Herritik eraikiak, beraz, bueno, baina Euskal Herri osorako gure hizkuntz komunitateak ezinbesteko du berriak. Ba, uste dut ekarpen nagusia izan dela egunkaria bera euskeraz egitea. Euskal kulturari eman dion bultzada eta gizarteak ulertzen duen hizkuntza batean egitea. Eta batez ere azpimarratu nahiko nuke hainbat kazetarirentzat izan den eskola ere. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina uste dut eskola paregabea dela eta hori azpimarratuko nuke, bai. Berriak 20 urte oso emankorrak egin ditu. Amagoia beti hor egonda eta egia esan lema zain ez da egon, baina hor egonda beti laguntzen eta hor baldin badago eta aurrera begira, ba seguramente da lema zain ezin hobea izango delako. Eta nik uste dut, ba erronka badugu aurrera begira oraindik eta eraginkorrago izateko eta lortuko dugula uste. Ba, Amagoia Mujikari opadiot, lankide eta dizkide zaharra, opadiot nik badakidan da asko dakigun, bere barnean duen guzti hori, eta berria zuzentzeko duen seguru nau estilo berezi, sakon eta berazgarri hori, ba, agertzeko, lantzeko beldurrik ez izatea eta aukerak ere izan ditzan. Eta berriari, bueno, ba, bizi dugun garaiari orain bezala erantzuten segitzea, asmatzea eta bueno, erronka fuerteak datoz, ez? Garai guztietan bezala, baina bueno, aldiro dira berriak eta oraingoan ere bai eta opa dio, ba, Euskal Herriari, ba, eztabaidarako, komunikaziorako, elkar ezagutzeko plaza bat eskaintzea. Eskerrik asko lankidei, kazetaritza zer den erakutsi diazulako. Zuekin ikasi dut kazetaritza egiten. Ni 93an sartu nintzen egunkarian, sartu nintzen zuzendari, baina urte betez zuzendari bekario izan nintzen. Eta zuekin ikasi nuen, ez jaztutzen iztuko, baina pasan nuen urte bete isilik, erradazion. Bueno, gero nintzen isildo. Beraz, eskerrik asko. Horrek ematen eskerrik asko izan ditudan administrazio kontseilu guztiek. 1993an egunkariko zuzendari izateko gonbidapena izaten nahi, Juan Mari Torraldai eta Iñaki Uriak indako bileraten. Baita ere eskerrak berria sortu zenean, orduko administrazio kontseiluak berretsi zielako konfiantza, eta berriro zuzendari izateko aukera eman zielako. Arda ezagun merezi duzen bezala, merezi duen bezala, eta gari baten elizan iten genuen bezala, ez belauniko baina zutik, txaloza parada handi batekin, berria orain arte egon ez den kalitate maila batera igoko duen lantaldearen zuzendari berria. Amagoia Mujika, dolare txipi. Animo Amagoia, etorki izena zurea da. 2023. Urtean, ekainaren 17an, horixe esan nahi dizuet. Kazetaritzak, gaur eta hemen, bere biziko garrantzia dauka gizarte justu bat eraikitzeko. Demokraziaren giltzarrietako bat baita, prentsa. Botere egituren kontrola eta gardentasuna bermatzen ditu, eta herritar informatuak ezten ditu. Eta errealitatearen kategoria sortzen du. Garai baten kontakizuna,
zer gertatzen den, zer den garrantzitsua eta zergatik. Hori ulertzeko, testu inguruan kokatzeko giltzak eta iparrorratza eskaintzen ditu. Garai honetan, egunkari batek betetzen duen funtzioa aldarrikatu nahi dugu. Urruneko albisteek etxeatarian eragiten digute, eta hemengo erabakiek urruneko lurretan sortzen dituzte kalte ugari. Galderak eta arazoak jartzen ditugu mahai gainean, irtenbideak izan litezkeenak ere bai. Xehatuta kontatzeko premia sentitzen dugu, obligazio profesional eta etikoz berriaren familia osatzen dugunok. Ez gara aldi errazean bizi. Horregatik da ezinbestekoa, mundu justuago baten alde, feminismoaren begirada, gutxituen eta baztertuen begirada, klima larrialdiaren begirada, euskaldunon begirada izango duen kazetaritza egitea. Zer esana badugu eta aldi hau kontatuko diguten primerako lankideak ditugu kazetaritza ona egiteko.